Adinekook eskubidea dugu bizi baldintza duinak, pentsio publiko nahikoak, zerbitzu publiko unibertsalak eta etxebizitza osasungarria izateko. Nola bizi nahi dugun, erabaki nahi dugu. Nola zainduak izan nahi dugu guk geuk ezin dugunean eta nola hil nahi dugun. Gutxioneko pentsio miserableak nahikoa ez direlako eta oinarrizko zerbitzu publikoen murrizketengatik. Salatu nahi dugu Euskal Herriko adinekoen kolektiboaren errealitatea oso urrun dagoela foru aldundien eta jaurlaritzaren diskurtso autosufizienteengatik. Sektore soziosanitarioa sektore feminizatua da. Gehienak emakumeak dira eta baldintza prekarioak eta bidegabeak dituzte. Administrazioaren helburu privatizatzaile eta ekonomitzen ondorioz negozio eta irabazi eredu bat sortu da. Prozesu eta emaitza irizpide argiak dituen kalitate eredu bat eskatzen dugu, baita arreta plan individualizatuak ere.